Gaur eubile mozte reformaren aurrean ikasleak mugimendu potente bat sortu nahi dugula erakustera. Bada garaia baga mugitzen hasteko, beraiek hasi dira mugitzen, nahiko aurreratu gaude, así que hasi beharko dugu ere mugitzen aurre hartzeko eta alde nenean irabazteko borroka honetan. Aurretik etorri zen Bolonia eta hau aspalditko estrategi baten jarraipena besteik ez da. Eta aldaketa asko ekarriko ditu, bai finantziazioen, baita pedagogia detiken, ebaluazioen, ekarriko ditu aldaketak ikaslientzat, ekarriko ditu irakaslientzat. Hemen gaude hezkuntza privatizazioaren aurka batez ere, eta sinisten dugulako hezkuntza publikoan, euskaldunean, eta uste dugulako erreforma honek horren kontra egiten duela. Geure proiektua indartzie eta azken finin unibertsitate euskaldun baten alde borrokatzia, eta ez ustia unibertsitate pixkanaga privatizazioa ekarriko estrategia hauek, plan hauek ezartzen. Guk oinartera ikitxako danan aurka fangosan, danan gainetik gure eskubideen kontra, eta ezke benetan biharrezkoa da konturatzia horren aurkain bidalako gure, gu ikasle, irakasle, sortutako dauen eskuntza ere duan aurka doialako. Gaur bildu gara lehioan, manifestazio nazionalan, EU 2005 irugeibi erreformak atzera botatzeko eta ikasbaldintza duin batzun alde borrokatzeko. Euki ditugu bi saiakera errektoretza taldea presionatzeko, gurekin negoziazio mahai bat sortzeko, eta sartu gara UPV-ko Leioako lau fakultatetan, okupatu ditugu dekanotzak. Horren ostian deitu gaitue Iñaki Goirizelaia rektoriak eta bere taldeko beste ordezkari batzuk. Bildu garaia errektoretzako taldeko bi pertsonarekin eta hurrengo martitzenean bilera bat adostu dugu hori. Gure aldarrikapenak haiei luzatzeko. Bukatzeko esan, hau ikasleontzako garaipen oso garrantzitsu bat izendala, baina borrokak jarraitzen duela eta benetan herritik eta herriarentzako den unibertsitate bat lortu arte hemen jarraituko dugula borrokan.